Nik planteatzen duena nagusiki da, hemen bide bat ibili da, eta bide horrek ez gaitu eraman inora, eta gainera mugak dauzka bide horrek, dauzka mugak, eta muga horiek dira Espainiako sistema politikoaren barruan dagoelako bide hori. Niri zait iruditzen, ez dut uste hortik, irteerarik, hortik irteerarik dagoenik independentziara bidea. Beste gauza da esatea, bai, ez ez dakigu nola lortu independentzia, eta non zer egingo dugu, geldirik egon? Bueno, ba, batzutan herri batek jakin behar du geldirik egoten. Dena ez da ekintza, eta ekintza bezain garrantzitsua da jarrera edukitza, baita ere, herri batek. Eta git, hor gauza asko da. Baina antzua demostratu den bide batean, berriro sartzea eta bide hor saiatzea, nintzaitu ditzen bide hori, antzua aldi bada antzua izaten jarraituko du. Baina proposamen asko daude liburuan. Baina funtsezkoan eretzat da ikuspuntua aldatzea eta beste pedagogia bat egitea eta gauzak beste modu batean kontatzen hastea eta bar. Adibidez, oso gauza sinplea. Herri hau menderatua dela, jarriko baino, zirkulazioan, ja beste jarrera batzuk hasiko liateke atertzen. Herri hau menderatua dela, esplikatu hori nola gertatu zen eta bar. Nola gure zatiketa erabaki zen Gaztela. Errege katolikoek erabaki zuten gu zatituko gintuztela. Eta bar, planifikatua izan zen eskualdearen zatiketa. Planifikatua eta militarki gauzatua izan zen. Bueno, orain, hortik etorriteken planteamentua da, bueno, gu inbadituak izan ginen, inbazioa ez da preskribatzen, eta gu izan genuen estatu egitura ura berreskuratzeko eskubidea dugu orain. Devoluzioa izan honitzak, liburuan aipatzen dut hori ideia ezan. Devoluzioaren ideia. Gu ez dugu hain independentzia, estatu berri bat ez. Behar duguna da, kendu ziguten ura, haren, kendu ziguten haren devoluzioa. Arra egitezen hori planteatzen. Bueno, zer asko daude, ideia asko daude. Atzo, gatzo...